Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon. Gaur Lizarraldera etorri gara, Arronizera zehazki, eta Jon Mitxelenarekin geratu gara. Bera zientzialaria da, ikertzaile moduan egiten du lan, eta lanagatik leku askotara bidaiatu behar izan du. Baina gaur bere Estatu Batuetako esperientziari buruz arituko gara. Bueno, Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hemen gaude Arronizen. Hori da. Zure herria da Arroniz. Bai, berez Lizarran jaio naiz, baina maimengoa da eta orduan urte asko igaro ditut hemen ere bai. Eta gustora zaude hemen, pozik? Bai, noski herrian ez lasai. Lizarra baino herri txikiagoa da eta oso pozik. Baina zu ere kanpoan ikasi duzu, ezta? Bai, noski, hasiera batean Bilbon, gero Donostian eta Atzerrian ere. Atzerrian non? Ba, Europan, zenbait lekutan, baina gehien bat Estatu Batuetan. Tallahassee'n da Floridako hiriburua. Eta bidaiatzea gustatzen zaizu asko orduan. Egon azara leku askotan. Bai, gustoko bai, baina zerbait egiteko behar bada, hau da. Baldin lana egiteko bada, edo baldin nahi dut lekuren bat ezagutu, naturarengatik edo bai, baina ez... Ez turismoagatik edo... Hori da, ni hasiera batean turismoa egiten dute Pirineoetan eta gutxi gehiago. Ja, hemen dikertu. Hori da. Orduan, zu joaten zara lekuetara lanagatik, lana baldin bada edo proiektu ezberdinengatik, ez? Bai, hasiera batean hori da nire motivazioa, zenen ni zientzalaria naiz, orain David Sancho izeneko ikerlariarekin egiten dut lan Donostian, EHUn, baina noizean behin sei edo hilabeteko edo bestelako egonaldiak egiten ditugu Atzerrian, Atzerriko ikerlariekin lanerako. Orduan, lanaren parte da Atzerrira joatea. Eta zergatik joan behar zarete Atzerrira ikerketa horiek gehiago sakontzeko edo zer dela eta? Bueno, da bizka bat zientziaren munduko gauza, ez? Jende ezberdinarekin kolaboratzeko eta lan egiteko beharrezkoa dugu bertara joatea, bertangoengatik ikastea eta aldi berean gu badugu zerbait aportatu beraiei ondo. Eta horrek egiten dugu pixka bat guztion lana bateratzea, ez? Eta orduan Floridara joan zinen, Estatu Batuetara? Hori da. Eta nolakoa dango lan egiteko modua edo nola diferentzitzen da hemendik eta... Bueno, Florida joan nintzen unibertsitatera, eta hasiera batean ni ezagutu nuen pixka bat ikerketa mundua, ez? Bertan irakaskuntza baino, eta oso esperientzia ona izan nuen zentzu horretan, izan ere lehenik eta behin zientziarako dirua zegoen, orduan modu lasaian egiten zuten lana, zeren zaukate presio hori nolabait diru faltagatik, ez? Eta aldi berean ikusi nuen guztiok oso elkar lagunduz egiten zutela lan. Eta hori oso ona da, ez zu berria zarenean guztiok elkar lan egitea, dena errazten du. Eta ingelesez egiten zenuten orduan lana? Bai, bertan bai. Gehiengo hango jendea zen, edo bazegoen mundu osoko jendea? Zentzu horretan, Estatu Batuetan topatzen duzu mundu osoko jendea. Ez dute jende zientzialarien artean oso tipikoa da, Estatu Batuetara joatea, ez? Eta noski gehiengoa Estatu Batuarra zen, baina mundu osoko jendea zegoen. Hemen aldiz topatzen dituzu Espainiar gehiago, ez? Atzietarrak baino, baina bertan normalagoa da, bintzat mundu horretan jende... Mundu osoko jendea edo aurkitzea.
Eta hemen diru falta handia somatzen da zientzia munduan edo... Bueno, egia erran, justu nolabait esan Euskadin, Euskal Herrian uste dut egoera nahiko ona dela. Nire esperientzian behintzat, ni beti izan dut aukera hemen lan egiteko, orain arte, nahiko gazteak naiz oraindik, baina. Eta zentzu horretan pozik, baina adibidez diferentzia handia dago Euskal Autonomia Erkidegoak zientziarako ematen duen diruak, konparatzen baduzu Espainia mailan ez batez bestekoarekin. Hau da, batez bestez Espainiak diru gutxiago ematen du zientziarako Euskadik baino. Eta zer dela eta da hori edo, zein den arrazoia horretarako? Ba ez dakit, hori gobernuen kontua da, ez dakit. Eta zer nolako proiektuak egiten dituzu edo, zer nolako proiektua izan zen Floridako hori zehazki? Bueno, guk egin duguna da, ni fizikaria naiz berez, eta egiten duguna da pizka bat orain kimika teorikoa, hau da, ba, molekulak eta materia aztertzeko teoria garatu, ez? Eta zentzu horretan, ba, bertan dagoen zientzialari batekin lan egiteko joan nintzen, eta bera da, nolabait, jakina, ba, teoria hauen zentzu parte batean, bale? Teoria hauen parte batean, eta hori nolabait gure lanaren osagarria zen. Eta zentzu horretan, ba, materia aztertzeko behar den teoriaren mundu hontan, elkar, ba, biodak egunatik, biok ez ikasi genuen. Baina ez dakit, proiektua gauza oso zehatzak dira, ez fizika kuantikoaren mundukoak. Zer da fisika kuantikoa, hola, esplikatu igozuk tuntunak izango bagina bezala. Pixka bat. Bale, ba, bueno, fizikaren zientzia guztiok dakigu zer da pizka bat, ez? Ba, bueno, indarrak eta egidurak estintzen dituen zientzia, ez? Fisika kuantikoa da, eskala kuantikoan, ez? Nolabait nanometro bat, baino inkluso txikiagoak den eskalan, gertatzen diren fenomenoak aztertzen den zientzia. Eta hori aurkitzen dituzu, ba, lehendabizi proteinak edo, gero molekulak eta azpiago atomoak eta partikulak gero, ez? Elektroiak eta. Baina, bueno, hori gaur egun badakigu ezinbestekoa dela ba, material berriak garatzeko eta horretan gaude. Zer nolako materialak edo, zer nolako erantzunak edo aurkitu dituzue proiektu... Bueno, galdera hori justo ni teorikoa naiz, orduan ez dut zuzenean materialak garatzen, ez? Baina egia da, adibidez, nire taldekide batzuk garatzen dituztela adibidez grafenoa bezalako materiala, eta material hori adibidez posiblea da ba, urte batzuen ondoren erabiltzea mugikorrak egiteko, aurregongoak baina askoz finagoak edo, eta bueno, beste hainbat material batzuk, baina bueno, ni teorikoa naizenez formulekin eta programekin ibiltzen ez gehiago, ez gure munduko gauzekin. Eta zerk erakartzen zaitu zientziaren munduaz edo? Niri? Bai. Bueno, ni fizika ikasi nuen, orduan hori dut gustoko, ez? Baina, bueno, gure lana zertan datza, nolabait, uneroz saiatzen gara gauza berriak ikasten, jende ezberdinetatik, eta gero zuzaren espertoa zaren puntu horretara ekartzen eta bertan aplikatzen. Orduan, zer gustatzen zait nire lanatik? Ba, uneoro ikastea eta irakastea. Ez dakit. Bai, eta orduan horrelako adibidez Estatu Batuak leku aproposa da horrelako proiektuak egiteko, ez? Esan duzu moduan, ba, jende asko dago, leku askotarikoa, teoria edo pues, ikuspuntu ezberdinak dituena, eta orduan horretarako leku aproposa da, ez? Bai, nire esperientzian behintzat, zientzia garatzeko edo zientzian lan egin nahi baduzu, bertan aukera nitz dau. Eta ez dakit, giroa ere ni behintzat topatutu nuen giroa oso aberasgarria, zentzu horretan. Nolakoa da giroa? Ba hori guztien artean laguntzea, eta kompetitibitatea ez hain zorrotza, ez? Bertan dauden pertsonen artean behintzat. Baina, bueno, hori bakarrik nire esperientzia da. Noski. Eta nolakoak dira Estatu Batuarrak edo Floridako, ezagutu zenuen Floridako biztanleak? Bueno, ni Floridan egon nintzen, orduan bakarrik horren inguruan, ez, eta, bueno, ibili nintzen orde hegoaldean, ez, hego-ekialdean, batik bat, Estatu Batuak askoz ere handiagoa da, noski.
Eta bertako jendea, nahiko, ezakit, herriko jendea zen, nahiko aldenduak bizi dira batak bestearen gandik. Nik aurkitu nuen komunitatea nahiko... Herrikoia edo? Herrikoia, baina solitarioa, ez dakit nola izan. Behitu. Ez, bere familiekin egiten dutenak bizitza, eta ez dago ohikoa mendugun moduan kaleetatik ibiltzea, eta baizik eta kotxea hartzea beti etxetik supermerkatura joateko, edo taberna zehatz batetara, edo lanera, baina... Kotxea beharrezkoa da, ez? Kaltatik mugitzeko. Bai. Hala da, zen... Noski, bakoitzak bakanez bere etxea handia, ez? Eta, distantziak oso handiak dira. Eta, bueno, giarran, just nito topatu nuen sorpresa, zer Tallahassee'n, zegoen behintzat inguru batean, unibertsitateko autobusa. Eta doainik zen. Bai? Bai, bakarrik, ez hiri guztian, ez? Baina... Unibertsitate eremuan edo. Hori da. Bertan bizi bazara, bizikletarekin, eta bizikleta eta autobusa aldi berean erabiltzen badituzu, zeren autobusean bertan jarri daiteke bizikleta. Agutxo gara gauzak egin ditzazkezu. Baina gero edo zertarako behar duzu kotxea nolabait erosketak egiteko, eta bai, pizka bat nire ideia, nik ikusten bertan zen Simpson serian ikusten duguna, oso antzekoa. Bai? Hiriaren itxura eta nola etxeak bata bestearen ondoren. Eta etxe handiak, ez bakoitzak etxea, ez pisuak. Hori da. Eta nolakoa zen, Floridan nahiko eguraldi hona egiten du, ez? Bai. Justo Tallahasseen hiriburua, Floridako iparraldean dago, ez da Miami bezala, Miami justo hegoaldean dago, eta baina oso ezea da, oso beroa, eta horregatik uste dut joaten direla bertara zaharrak ez, estatu batuetako jendea txartxaroa igaretzeko Floridara jaten dira. Eta zentzu horretan nahiko erosoa, bai. Gauza da laua dela, bidez hemen daukago ohitura asko mendira jateko, eta bertan ohiturak ezberdinak dira, ez? Lauta da izugarria da, orduan, jain zaitezke natura ikustera, baina nola umedalak daude, ez? Baina ez besterik. Faltan botatzen zenuen mendira joatea? Nik kasuan bai, baina beste gauza batzu daude egiteko, ez? Ze gauzak dira, oiek? Ez dakit, segiten zuten hangoak, futbolean aritu, asko... Futbol amerikanoan edo soccer edo? Bietakoak, bai. Eta, lan asko egiten dute ere, bai. Ni behintzat ikusi nuena, asteburutan lan egitea oso normala dela. Ni behintzat, hemen denetak dago ez, baina nolabait guztion buruan dago baukagu... Astelehentik ostiralera? Hori da. Edo larun batak igual goizean? Baina bertan oso normala da, behintzat ikusi nuen ikuspuntutik, oso normala da asteburuan ere lan egitea. Orduan, zer egiten dute, lan asko, familiarekin egon, eta noizean behin, futbol partidu bat ikustera joan asteburuan edo, eta gutxi gehiago, gero gauza kuriosoak, ezakit, tiroa egitera. Tiroa egitera? Jaten den jendea dago. Karo, armaketan, txoratu bitaude, armen kontuarekin, ez? Normalizatu dago kontu hori, eta gainera etxe handiak dituztenez, eta normala da agian geratzea, barbakoa egitea, eta horrelakoa zeiaz. Baina, justo jende hori ez nuen ezagutu, baina. Eta beste ni lankideken, ez? Eta jende gaztearekin, kirolariekin, eta kartu nintzen gehiago. Eta asteburuetan zu ere lan egin zenuen, orduan edo? Egun batzuetan bai, beste batzuetan ez. Beste batzuetan, ez dakit, hartu honen autobusa eta beste leku batzuetara joan nintzen, edo hori da. Eta asteburuaren kontua, zuk zer dela eta dela uste duzu? Ze azkenen hemen zergatik daukagu kontzeptu hori, ez? Ozeretik ostiraldera edo lan egin behar dugu, eta gero gure jaiegunak dira sakratuak bezala, ez? Eta han zergatik daukate horrelako lana egiteko ezakite grina hori edo... Nik uste dut zentzu horretan pentsakera pizka bat ezberdina dela, ez? Bidez gu, ez dakit, lana guretzako oso garrantzitsua da, baina baita ere familia, ez, edo lagunak, sozializazioa, ez? Jaio duzun herria, ez? Baina bertan askoz ere normalagoa da, lanagatik zure hiria utzi eta beste leku batetara
bizitzera joan, eta bertan bizitza berria garatu, ez, edo noan zentzu horretan ikuste berein lehen grina edo premisa dela lana gustatzea eta lan ona izatea, eta horregatik bertan jartzen dute energia gehiena, ez. Hori da, nire sentsazioa da hori, ez dakit, ze punturaino. Saiatzen direla igual bere pasiotik lana egitea edo? Bai, eta lana izatea, lana da beren bizitzaren gauzarik importanteena, ere bai, hori da. Zuretzat ala da baita ere? Bueno, ni saiatzen naiz horrela ez izatea, baina guztiok dakigu ere importantzia handia ematen diogula lanari, ez. Orduan, bueno, niretzako ere oso garrantzitsua da lana ez den guztia, baina argi dago ordu asko ematen ditugula ere lanean. Way up in northern Florida, not far from Alabama, I first met Grayton Jackson, he was a Florida backwoods man. Like three daddies come before him, he makes his living off the land. Mind his own damn business, but he'll help you if he can. Singing, sometimes it ain't so bad, sometimes it ain't so good. I takes it all in stride, 'cause my living's in the wood. Ain't got much crime or violence, and we never had no drugs. But the moon comes through the pines in mason jars and gallon jugs. Well, I was westbound, US 9. Eta Floridan zeundela, bidaiatu zenuen pixka bat Estatu Batuetatik? Ba bai, bueno, hasieran ez, egia esan nolabait geratu nintzen bizka bat Florida inguruan, eta adibidez interes asko neukan bertako naturan, nahi nituen kokodriloak ikusi eta... Kokodriloak daude hor? Bai, pila bat. Eta horrelako, ez dakit, hegazti pila bat dago, adibidez. Baina ere, hartu joan nintzen adibidez New Orleans, hirira, horre Louisiana estatuan dago. Bai. Eta bertan ere geratu nintzen inpaktauta zen, dago, nolabait, kriston musika giroa eta sekulako giroa kalean zehar momentu oro brass band delako... Jazz eta blues eta horrelako... Bueno, eta badago denetarik, rock asko ere bai, country asko... Noski, eske horrelako, guztiak ez, rock, country, blues, jazz, denak jaioak dira Estatu Batuetan, ez? Hori da. Eta batik bat leku horietan ibili nintzen, eta pizka bat ere bai, nolabait, Florida eta Louisiana artean, nola, Alabama usteet? Alabama. Hor dagoen kostaldean ibili nintzen, baina, bueno, toki txikitan ez... Nahiko erlikiosoa da Alabama, ez? Zonalde hori... Zonalde guztia, eta batik bat... Hegoaldea, ez? Estatu Batuetako bai, hegoaldea eta beltzen artean, uste dute nabariagoa dela. Baina, bueno, nire ez zitzaidan tokatu egiarran. Bai, ikusi nuen nola jendeak joaten zen lizetara eta... Baina, bueno, nire nintzen sartu eta... Zinen sartu? Ez nuen... Bai, zentzu horretan distantzia manten duen pizka bat. Eta adibidez, ze urtetan joan zinen Estatu Batuetara? 2017ko bukaeran. Eta, Trumpen egoera guzti hau, ez duzu gertutik sentitu? Bai, pizka bat, zeren egiarren justu lankideak, gure zientziaren munduan, lankide askok ziren doktoreko ikasleak oraindik, eta ikasle hauen egoera, ikasle hauek jasotzen zuten dirua, asko murriztu behar zuen Trumpek. Eta zentzu horretan baita bat ustean pizka bat lehen planuan ikustea hori da, sentitzea bai. Osea, zientzia ere badago gobernutik diruz lagunduta orduan, han? Bai, eta baina bauka ere beste finantzatzea... Pribatua eta nola da militarren finantzazioa ere dute. Bai? Militarren finantzatzen dute zientzia? Bai. Zer nolako lotura dago bi gauza horien artean? Ba, ez dut oso ondo ezagutzen. Zakit, nola... Interesgarria ez? Nola, beste leku batzuetan nola funtzionatzen duen, ez? Bai. Bueno, zu, ez zitzaidan tokatu, baina ikusten duzun nondik eta hotzen den dirua, eta hori nire kasuan, nire diru jatorria zen Euskal Herriko Unibertsitatea. Orduan ez zitzaidan haiekin zuzenean elkarregintza hori tokatu.
baina bai ikusi nuen beren diru jatorri gehienak direla estatua eta militarra. Eta adibidez, gero sozializaterakoan ez lanetik kanpo nolakoak dira edo zen nolako urte betetzetan edo egu berritan edo horrelako data markatuetan nola ospatzen dute edo? Halloween, Thanksgiving, Acción de Gracias delakoa, eta gero neguak eta. Bueno, niri tokatu iztea, pasatu nituen gehiago atzerritarrekin, ez, ni bezalako jendearekin. Eta ikusi nuena estatu betuetako jendearen artean, ekatzen direla familiarekin, bere etxe handietan eta horrela pasatzen dutela, baina ez dakit, egiten dute baskariak, bere marbakoak eta ez dakit gutxi gehiago. Osa, honen antzekoa, zentzu horretan, ez? Bai. Gero, bai ikusi nuena noizean behin, hasiera agian lehen kontaktuan, iritu izaidan irekiak direla, ez? Bai hitz egiterak orduan, edo ez dakit kafe bat hartzeko orduan, baina nire esperientzian behintzat ez zine erraza izan benetako relazioa egitea hango jendearekin, ez? Osa, itxuraz dira oso alaiak, oso irribarretxoak, ez? Baina gero hor nukleoan sartzeko edo benetan benetako lagunak egiteko? Nik uste zentzu horretan ezberdinak direla, nolabait bere familiaekin pasatzen duten boro asko eta nukleo txikietan eta ez dute hain erraz nukleo hori irekitzen. Hala ere, gertatu zaidan esperientzia bat, justo bizilagun batek, ez? Ikusi zidan egun baten gitarrarekin, eta tipoa bateri jolea zen, eta orduan geroztik aurrera elkarrekin jotzen genuen bere garajean, ez? Orduan... Garajean, ze tipiko, ez? Estena hori, ez? Bai. Amerikako pelikulen tipikoena garaje batean. Bai, ala zen, bai. Eta, adibidez, nolakoa da familiatik aparte pasatzea egu berriak eta horrelako... Bueno, ezberdina, ez? Argiago politena agian familiarekin eta lagunekin pasatzea dela, ez? Baina ez dakit horrelako esperientziak ere pizka bat irakasteko balio dute, ez? Hau da, ikasteko zentzu horretan ez dakit bertako lagunekin pasa nuen, ikusi nuen zeintzu ziren bere atzerritako beste realde batzetako jendearen nola esan, ohiturak, ez? Ohiturak, bai, ospatzeko modu ezberdinak eta, ez? Hori da. Ez dakit, kuriosoa. Eta musikaria zarela esan duzu, ez, orduan? Bueno, guztiok bezala gitarra jotzen dut pizka bat eta listo. Bueno, baina zentzu horretan baita ere anegotea eta hango, azkenean musika tipo asko jaio dira, ez? Bai. Eta zentzu horretan baita ere, lotura hori sentitu zenuen edo... Bagiarran bai, topatu nuen, nolabait, hemen oso ohituta gaude adibidez jaietan eta ez, taberretara joaten gara, eta guretzako oso normala da, musika beti entzutea altabozen bitartez, ez? Edo... Baina oso normala da, taberna guztietan zuzeneko musika egotea. Batzuetan agian arratsaldean topatzen zenuen neska mutil bat gitarraekin countryko abestiak jotzen, edo gauean funky talde bat, ez? Eta zentzu horretan, ni oso eskertua sentitu nintzen, ez? Nolabait, une oro zuzeneko ekitaldiak egoten zirenako eta. Eta gero, ekonomikoki adibidez, alde handia dago biziren jendearen artean, adibidez, jende aberatsa, badago jende oso aberatsa eta oso jende txiroa, edo nahiko nola orekatua dago, edo... Ezakit ze punturaino horren... Kontziente izan zinen, ez? Horren kontziente naiz, baina bai ikusi nuen adibidez da nola... Adibidez, beltzak bizi dira hiriko parte batean, eta justo Tallahassee'n unibertsitatea eta parte hau nahiko hurbil daude. Eta bertan egin bai ikusten dela nolabait etxe zaharragoak edo jende gehiago kalean, ez dakit. Eta gero kontrako partean diru gehiago daukan jendea bizi da urrunago, ez? Eta nolabait beste nukleo batzutan askoz ere berriagoak, ez? Eta ez dakit, babestuagoak.
Baina, bueno, ez dakit ze punturaino horren kostiente naiz, ez? Ba, ikusten nuela adibidez, autobus publikoan gehiengoa beltzak zirela, ez? Esan duzunean babestuagoak, esaten duzu armen kontuaren inguruan edo? Ez, baizik eta iritik urrenago dagoen leku bat, eta nolabait komunitate bat, ez? Osea, badago segregazio handia komunitateen artean? Batzuk bai, begibistakoa, ez? Nola, ez dakit, zona txiroagoan, dena pilatuagoa dago, eta beste parteak ez dakit urrunago daude, ez daude hain eskura, ez? Autobus geltokitatik edo. Eta ez dakit ze zentzutan babestuagoak, baina sentsazio hori duzu, ez dakit zergatik. Eta armen kontuarena, han jendea normaltasunez baditu armak gainean, edo nola ikusi zenuen, harritu zintuen? Ba, niri pizka bat bai harritu zidan. Zeren, ez dakit, adibidez, ni joan nintzen denda batera kitarra bat erostera, adibidez, eta aldi berean kitarraren alboan baukazu bizikleta bat, eta eskopeta bat, ez? Gero, baina, bueno, bai, adibidez. Baina, egia da, ez dakit ez onden zeu punturaino regulatuta dagoen, ez dakit. Uste dut justo Floridan nahiko librea dela kontu hori, baina gero adibidez beste estatu batzuetan, Kalifornian uste dut adibidez regulatuta dago. Askoz ere zorrotzagoak direla kontu horrekin. Baina, bueno, ni ez nuen nire lagunak eta ez zuten horrelakorik pentsat erakusten eta ez daukat esperientzia handirik kontu horrekin. Eta izan zenuen horrelako anekdota bitxiren bat, edo antzeun dela? Bueno, ez dakit, adibidez taldea gitarrena, ez? Bai. Talde bat egin zenuten? Bueno, ez, taldea ez, baina nolabait bertara joatea eta bertan tipoarekin igarotzea, ez? Asteburuak eta bazkariak izan behin, hori nahiko kuriosoa, ez? Eta, bueno, ez dakit, ditzekeria, hori, ez dakit, pizka bat orokorrean, ez? Biztako esperientzia guztia zen. Ni joan aurretik nolabait sentsazioa zen hori ez dela gure gizartearen naiz ezberdina, ez? Azken finean lehen mundua da, hau da ez nintzen Afrikara joan edo. Baina gero detaile txikiak zain ezberdinak diren, ez? Detaile txikietan, nire esperientzia da, orain nire ikuspuntua da beste mundu bat dela, ez? Denagatik zein diren bere interesak, nola den bizimodua, orduan bitzikeria, ez dakit, bertara joan eta guztia bizitzea, ez dakit. Eta nik badokat buruan kontzeptu hau beti entzuna dudana, ez? El sueño americano edo American Dream edo, eta horrelako hori nabaritu zenuen, horrelako kontzeptu hori edo jendeak hori barneratuta daukala? Bueno, niretzako kuriosoa da, adibidez, bertan badirudi gauzak erosteko nolabait aukera handiagoa dagoela, ez? Zen baukate sueldo bat, eta gero kotxeak ez dira hemen bezain garestiak, edo, adibidez, estatu batuetan hemen baino asko zerrazagoa da denda berri bat jartzea, ez? Ez dago autonomorik ordaindu behar, eta horrelakoak. Baina gero, errealitatean, guztiok dakigun moduan, gauza publikoak ez izateak arriskutsua da, ez? Ezakit, sanitatea, osakidetza ez egotea, ez? Edo eskola ere nahiko garestia da. Zailagoa, ez? Osea, igual ikusten dela, ez? Badela errezagoa lortzea, baina gero funtsean, ez oinarrizkoak diren gauzak hezkuntza moduan edo osasuna moduan, direla gutxien babestuta daudenak, ez? Hori da. Horregatik, American Dream delakoa, agian lan oso ona izan arren, gaizara bikotxe izateko, edo baina gero imaginatu minbizia hartzen duzula edo, eta behar baldin baduzu kriston tratamenduak eta arazoak sortu daitezke horren. Noski. Eta zuri tokatu zitzaizun, adibidez, medikura joan beharra edo? Ez zitzaidan tokatu. Normalena da, seguruon bat ordaintzea, ez? Eta horrekin konpontzea. Baina, bueno, klaro, segun eta zein seguru kontratatzen duzun, gero izango dizu ere bai diru gehiago edo ez, zure kotxeak izateko edo ez. Noski.
Eta zure lankideen artean, edo ezagutu zenuen jendearen artean, zenolako perspektiba zuten horri buruz? Adibidez, osasuna eta hezkuntza bezalako gauza, oinarrizko gauzak publikoak ez izateari buruz. Ni ezagutu nuen jendea, batik bate atzerretarak ziren, ez? Brasilgo bat, Irango bat, Afrikar bat, gero estatu batuetako pare bat tipo, eta atzerrikoak bazuten nire bezalako ikuspuntua, ez? Nolabait, pizka bat kontu zibiltzen ziren, zeren eta bakite ez dela arraza bertan ospitalera joatea edo. Zentzu horretan, atzerriko jendea ni bezalako ikuspuntua zuten, eta estatu batuetako jendea berriz, uste dutela nahiko normalizatua, ez? Modu berean, hemen daukagun normalizatua dentistara joatea eta ordaintzea, bertako jendearentzat normala da ospitalera joateko, seguru on bat ordaindu behar izatea, ez? Eta orain, hemen zaude, ez? Bai. Arronizen edo, UPV-n hor bueltaka? Hori da. Bueltatuko zinateke, estatu batuetara, edo? Lana egiteko agian bai. Ezakite urte batez, 2 urtez. Baina niretzako behintzat nire interes pertsonalerako edo bizikalitatea hemen han baino handiagoa da. Baina, segun eta zer bilatzen ari zaren bizitzan, ez? Orduan, agian, ez dakit, guztio dakigu, agian, ebidez hemen oso zaila dela unibertsitateko irakaslea bilakatzea. Agian, bertan errazagoa da ez dakit. Baina niretzako, nire esperientzian behintzat, hemen hobego bizi gara, baina horri nire... Ja, pertsonala da. Bai, pertsonala da. Eta bidez, zu hori ikerketan zaude orain, eta gustatuko litzaizuke irakasle izatea, edo etorkizunean, edo zein da zure hola meta? Meta? Guztio jartzen dugu metak ez bizitzan zehar, baina, nire meta zein den, ondo gongo litzateke, nolabait, unibertsitatean ibidez klaseak ematea eta aldi berean ikerkuntzan aritzea, ez? Baina ez dut gehiagik pentsatzen horretan, ni horrengo hemendik 2 edo 5 urtetarako denbora horretan pentsatzen dut, eta bitartean oso gustora ari naiz ikerkuntzan eta hemen Euskal Herria inguruan, así que saiatuko naiz hemen mantentzen eta gauzak edatzen badira, mugitu behar baldin banaiz, mugituko naiz, edo... Pues oso ondo, Jon, mila esker elkarrizketa eskaintzeagatik eta zaindu zaitez? Baita zuk ere. Well, I stayed with them the better part of a week, and by then I could understand how a man with $1 million could still scratch a living from the land. I mean, he had 7 kids that loved him, his wife set the table well. And I'll tell you, if it got any better than this, then God must have kept it for himself, singing, sometimes it ain't so bad, sometimes it ain't so good. I takes it all in stride, 'cause my living's in the wood. Ain't got much crime or violence, and we never had no drugs, but the moon comes through the pines in mason jars and gallon jugs. Way up in northern Florida, not far from Alabama, lives Graydon Jackson, he's a Florida backwoods man. Like 3 daddies come before him, he makes his living off the land. He knows them old pines